Pantxo Txordoki biologiako erakaslea zira eta bidarraitara. Bidarraitara, bai, bereziki bidarraitara, bai. Eta ordeon zurekin mintzatuko gira, fiskat, mendiko zu eta sasoina bukatzen ari da. Baina, pixka bat zure ikus moldean nahi ginuke, hainitz ibiltzen baitzira mendian eta zer diozu, beraz aurten eginak izan diren mendiko zuetaz? Aurten ikusiz izan den zu hori, ni biziki kezkatuan iz, maila hainitzetan. Egia da, orten egina izan dela zua hainitz, haintzenik urtean ez baitzen egina alizan. Bai, benen ikusiz azalerak nolakoak diren, hor kreskatzen argituk, zinez. Kreskatzen argirat, eta hor azalera hundiak ere izan dira, mendi guzietan hori, eta ekosistemak hainitzungituak izan dira. Zehazten alduzu pixka bat, zer izaiten aldira kalteak? Kalteak dira maila ezberdinetan. Alde batetik lurrari begira, soiten badugu lurrari begira, lehen gauza da jendek pentsatzen dute erretzia gauza on bat dela. Jakin behar da ekosistema batean baduk materia organikoa, hori da vegetalak, beraz horietan vegetal guztiak, abereak, dena izaki bizidun guztiak, eta tokian bertan egiten dute haien bizia, eta mementu batez denak hiltzen dira, gu bezala. Zan diten landariak, denak hitzen dira. Eta, beraz, hitzen direlarik, materia organiko hori, bizi den materia hori, desegina da, deskomposatzaileekin. Beraz, bakteriak, onddoak, desegiten dituzte, horiek ere jan behar baitute, eta horiek oksidazio egiten dute, arnasketa, gu bezala, arnasketa zelulara, eta bukaeran, guzti hori berriz bilakatzen da gai minerala, gatz mineralak. Eta, landariek baliatzen dute, berriz, horiek dira elikakate baten ekoizle primarioak, eta hori da biziaren zikloa. Beraz, erretzen dugularik toki batean, materia organikoa erretzen dugu. Egia da, parte bat hor bertan egoiten da. Berehala, materia minerala bilakatzen da, eta egia da, gero ardiak bazkatzeko belarra fite pusatuko da. Baina parte handi bat ere, joiten da, irean, oartu gira, bai gorrin, bai garazin, toki guzietan, bazterrak aski ilunak egon dira egunean zehar. Bazen errautsa denetan. Errauts hori, toki hori hortaik ateatzen da, eta galdia da. Beraz, horrik egan nahi du, toki horretan, galtze bat izan da. Eta bigarren gauza da, erretzen dukolarik, bai, oteak bereziki eta sasiak, oteak bereziki, haien sustraie esker, euria delarik, gatz mineralak ez dira joaiten, hor egoiten dira lurrean bertan, sustraie esker. Aldiz, erretzen dukolarik, vegetal guziak suntsituak direlarik, euria agertzen delaik, kriston igadura bada, euria isurtzen da, ura isurtzen da, sartzen da lurran, eta eramaiten ditik gatz mineral guztiak. Beraz, epe luze batean, ire eremuan, gatz minerala, geroz eta gutiago bada. Beraz, ekosistema bat ez da ikusi behar epe labur batean, ondoko urtean, bazkatuko ditut nire ardiak, ez. Epe luze batean, haultzen da mendia. Alta, badu bultat egiten dela hori eta mendiko suak baliatzen dira aspaldidanik? Bai, aspaldidanik egiten dira, baina lehen iten zuten zinez bizitzeko, erran nahi dudana horrekin, da lehen ardiak bazkatzen zuten, eta ondoko urtean nahi zuten beste eremu bat ardiak bazkatzeko hor primaderan, belar on batek ilan, beraz iten zuten, baina eremu tiki batean eta ongi zainduz. Aldiz orai erretzen dute eremu animalekoetan, eta hor ez du berdin. Nire idurizen zaita, lehen eten zuten zinez helburua zen kabala bazkatzia. Ta orai da mendia garbitzia. Hor beste bi helburu horiek arruntez berdinak dira. Orai bilakatu da, mendia garbituko dut. Beraz, garbitzen diat, sua emaiten dut eta kitio. Beraz, ostion aipatzen dintuen ekosistemak, benen sua emaiten delaik, landareak aipatu ditut, benen abereak ere hor dira. Eta abereak elikakate horietan partaideak dira. Eta hori eginez, intsekto guztiak horbetan hiltzen dira, denak. Ez dira iratzen horiek denak, intsekto guztiak hiltzen dira. Gasteropodo guztiak hiltzen dira, bareak, karakoila guzti horiek hiltzen dira. Malakaustraze guztiak hiltzen dira. Zer dira horiek? Kloport eta familie guzti horiek. Miriapodoak beste familie bat, eta denak desagertzen dira. Denak hiltzen. Hori, soriak eta hortaz elikatzen dira.
Beraz, elikakate guzia desorekatua da. Gero, soriak ere, haien umeak, haien kabiak sasietan dira, denak erri dira. Gero, nik badut beste kezka bat, ugaztun tipiak ere, badira saguak, badira lapinak eta hor bertan erretzen dira horiek ere bai. Ez da pentsatu behar lapin bat egonen dela bere ziroan, eta gero aterako duak zer janen dukea. Ez du ikatza janen, ez da hortaz erikatzen, astapenean. Gero, haundiagoak direna bereak, izin altsatzen delaik erbi bat, basauntza, basurdia, beti goiti joaiten dira, ardura. Ez beti, benen kasik beti. Beraz, imaginatu, sua emaiten dukalaik erbiak goiti joaiten dira, baina sua ere beti gora joaiten da hori, gero gainean errapatuak dira, eta erretzen dira horiek ere. Gero, oilandoi, iparlan eta ikusiz suak nolakoak izan diren, jorkoa bereak noa joan dira, beste noa apai joan dira, zenta horiek ere abere handiak orai ipatzen ditut, basauntzak, basurdiak eta guzti horiek, haien etzanlekiak, umeak iteko tokiak eta sasietan dira, nun egine dituzte. Dena artia da, dena erre da orai. Beraz, ekosistema guziak desorekatuak dira. Beraz, ez dut erraiten sua ez dela eman behar, baina lehen bezala beste helburu batekin da ardiak bazkatzeko ados, mendiak garbitzeko ez. Eta nola egin behar diteike hori, eta badira komisioniak egiten direnak errika eta hori ikusteko nun sua eman, eta beste hori gauz. Bai, badira komisioneak, hori biziki untsa da, baina nire ustez behar da finkatu noiz egiten den, alora ere eremua zenbatekoa den, xuxen, eta hori untsa finkatuz. Eta gero, zenbat pertsona diren, hortaz okupatzeko. Zenta behar da kontrolatu ere. Errisa da, errete, ies egin du usuak, ies egin du, baina behar da kontrolatu, egiten delarik zerbait, untsa egin behar da. Egia da, hainitze baldintzak hartzen dituztela kontrolatzeko, baina ez beti, hala, hori da. Bai, hori da. Euneko lautono eta bost kasutan untsa pastu da, baina euneko bost kasutan geizki pasatu da, eta hortan gehien izuzorratua izan da. Bidarin egun batez, 200 hektara resartu dira, hala ere. Beraz, geroko, zuk maiten duzun aholkua? Geroko aholkua da hobekio zaindu, eta lehenik zergaitik egiten den, bakotxak ikusi behar du bere buruan, zergaitik egiten du nik hori. Da, nire bazka izaiteko ardientzat edo da zinez garbitzeko. Garbitzia, polita emaiten du garbitzia. Nik erren dauzu gauza bat. Hartzen baduk behi bat, eta ipurtziloan emaiten diok, ura eta jabela akilan. Esteak, estemea eta estoludia biziki garbia izanen da. Aldiz, behia elikatuko da, belarra janen du, eta behia hilko da, goxez. Zergaitik, zenta behiak behar ditu barrian dituen bakteriak belarra lixeritzeko. Begu bizian denok denen beharra dugu ekosistema batean, abere, landare, guziak beharrezkoak dira. Beraz, garbia gauza bat da, esterila izaitea dena, hola itxuraz polita da, baina bizia da. Behar dira abere, bakteri, dena behar dira respetatu. Ez da hola erretzen. Eta hola geroztagiagoa aipatzen da biodibertsitatea, hor zinez, hor inkantua egiten gira. Ez di balioa aipatzea dibertsitatea esker eta eskuin, eta holako gauza guztea. Hor zinez, hankazgola, dena hankazgola emaiten dugu horrekin. Untsa, mil esker, beraz, pentsa, eta bestaldi bat arte. Deus eta rozo, bestaldi bat arte.